Argiaren podcasta. Azkenen, trasumantek, ba, erabiltzen dut ezkialditako eta 8 kuadrotea, niretzi horren. Abai, txikixo. Bai, gehiago zabaltzuten eruztez, laukia. Bai, izenago egin bai. Eruzte. Ez dut ezberdintasun handia, ez ditan eruztez. Mentxe zanko gira. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Apa, enoi, egon harrian gaituzue. Aurreko atalean Lizartzan izan ginen, gaztainen inguruan izketan, akaitzekin. Eta gaur konde, argiatik kanpo tokatu zaigu grabatzea. Eta askainen, hain zuzen. Eta Mikelagin. Mikela 21 urtez erlezain profesional gisan instalatuta dago. Profesional gisan instalatu aurretikan mundutik zehar eredu desberdinak ezagutzen ibilia. Gaur egun ekologikon, bertako erle beltzarekin lanean. Eguno, Mikela? Baita zuri ere matxin? Bueno, ba, erlezaintza mundun sartzeko, iruditu zaigu tokik aproposena erlategia izango litzekela. Eta hemen zure erlategin behida jarri aurretikan, pixkat, zure hasiera eta bueltatuko da. Mundun zehar ibilia zea, eredu desberdinak ezagutzen, ba, nundi datorkizu zaletasun hori? Zaletasun hori, aztakit zaletasuna den, baina nien baserriko alaba bat naiz, eta gustu izan nuen beti ba, baserrian edo lan egitea, etxean bertan baginituen jada erleak, eta beraz erleak beti ezagutu ditut etxean. Eta gero beranduago pixkat, ba, 20 urte baino gehiago nintunean ja orduan hasi nintzen gogoetatzen. Nire lan bideo zaharra utzirik, zer egiten alnuen edo... Baina gogo hori edo plazer hori erleikin lan egiteko beti ukandu nire izebari esker, etxan bizi dena eta berak zaintzen zituelako erleak. Bai, izan duzu, azkenen etxetik datorkizula, eta erleak egin uste dugu, etxetik bertan azkezula. Ze harreman sortze du erleak horren gertu etxetik bizitzateak? Alde positibo on asko ditu, baina ez bakarrik. Boa, niri gustatzen zait erleak beti begipean ukaitea, zeren hola ulertzen dut pixkat beraien dinamika, zertan ari diren, udaberrian noiz hasten diren, zelorerekin hasia diren lanean, zelorek ematen duen edo, erlauntza bat ideki gabe, etxetik bertatik, terrazatik bertatik, beraien soinuari esker, beraien aktivitateari esker, eta den usainari esker erlategian, badakit zertan ari diren. Eta erlategi bat ukaitea etxan bertan, ba horrek emaiten dit, pixkat beste erlategietan, ze dinamika ukanen dudan, hemendik 10 egunetara. Beraz horrek nire lan antolatzen dit, eta hortan oso baliagarri zait. Gero, arazoa da, adibidez, uda ondarean, edo uda erditsutan, edo udazkenean ere, listor asiatiko asko denean, hemen adibidez azkenen asko bada, hor ikusten ditut erleak nola ondatuak diren, nola listor egiten dituzen, eta horrek min egiten du, erle zen guztieri min egiten digu, bo, abere azle guztia ikusten denean gura berak ondatuak edo hilak direla, min egiten du, beraz hori da. Azkenen, gertutik ikuste horrek, ona bai, baina txarrare ikusten dizula. Ona bai, txarrare pixkat. Baina, egia erran, erleak ez baditut etxe inguruan, eskasa zerbait senditzen dut beti. Soinu hori ez bada, aktivitate hori ez bada, zerbait eskasa senditzen dut, beraz, ba hor ditut. Bai, bueno, ikustea, daukezu jakintza, daukezun esperientzia erlen ingurun, baina gaur egungo Mikela, ospetsua erlezen bezala ez da beti hola izango. Zure hasierak izango zen ez jakintasuna, erlez gutxizekin Mikela bat, pixkat hasiera behi da, bueno, ze esango zen duke. Bai, orain pixkat dakit, baina gehiena oraindik nik uste matxin, eta ulertuko duzu egin egin zudena da, gehiena oraindik ikastekoa dugula erletan. Hori argiki. Eta hasieran nire lehen ogibidea etzen erlezaintza. Ez itzaile gisa hasi nintzen lan egiten, ikasketak hortan egin nituen, kasu sozialekin, zailtasunak zituzen aurrekin, lan egiteko, eta lan egin nuen hola lau bat urtez. Baina gero oso fiteo hartu nintzen, hierarkia,
autoritatea, zuzendaritza, langile nagusia, guzti horrekin arazoa banituela. Espainez bat ere zortan hasia izan ani. Eta beraz, ohartu nintzen baz nola nire bizi guztian sozialean lan egiten alko. Aurrekin nuen harreman asko gustatzen zitzaidan, burasoekin ere bai. Baina gero antolak eta pixu guzti hori hori ez nuen laket. Eta orduan hasi nintzen, ba, pixka gogoetatzen, etxaldean instalatuko nintzela, nire anaiarekin batera, behar bada, berago zituen behiak, ardiak. Baina berarekin instalatu ezkero beti bere arreba gazteak edituko nintzen, beti berak erartuko zituela erabakiak eta hori ere etzitzaidan aproposa. Beraz, bazerretik ez erlezain zen. Eta orduan hasi nintzen erlezain desberdinak gurutzatzen, ikusteko hortarik bizitzen altzenik, eta nola bizitzen altzen, eta erlezain frango gurutzatu eta orduan erabaki hartu nuen, nire lanbidea utzi, eta hor hasi nintzen erlezaintza gehiago ikasten, ulertzen, eta hortarik bizitzeko ilusioarekin. Horra aipatu duzu erlezain desberdinena juntzinena ikastea. Egia da, mundu mailan erlezain erreferente desberdinak ezagutu dituzula. Ze esperientzia izan duzu bertan instalatu horretik kanpoko erlezaintza ere dutan? Kanpoko erraten duzu Euskal Herrian bertan edo Euskal Herritik kanpoko eredu desberdinak ezagutu dituzunen? Euskal Herritik kanpo adibidez egon nintzen Ego Ameriketan, Uruguaien, han egon nintzen hiru hilabetez lan egiten, eta niretzat adibide oso ona izan zen. Zan erlauntza asko dauzkate, baina material oso gutxirekin. Beren etxaldeetan duten aberastasun nagusia dira erleak eta beren jakite hori, erlearen kultura hori. Eta hortan, beraz, praktika hortan, asko ikasi nuen, ba, material oso gutxi behartzela, baina bai erleak asko zaindu, ikasi nola lan egiten zuten, eta etxalde hortan bazitu zen 4.000 bat erlauntza. Eta erra joan nintzen erreginak aztera, zeren erregin asko, erlauntza asko galtzen zituzten lokearen gatik. Australiatik bi urte lehenago sartu zen lokea, eta erleumeak ekarita, Uruguaiera, eta godan erle asko asko galtzen zituzten, eta beraz, ara gomitatu zautaten joaitea, erreginak azteko. Eta zinez oso baliagarri izan zen, bai profesionalki, baina baita ere pertsonalki, ziren ba, etxetik hain urrun, beti erlezainekin, eta ba, oso baliagarri izan zen praktika gura. Gaur egun, Euskal Herrintza da instalatuta, bertako erlebeltzarekin, ekologikoan, emakumea, eta gainera idoki, eta Euskal Herlezaintzan aintzindaritako bat. Ze karga dauke horrek atzetik? Bai, gero... Agero aldudan egin dut beti, baina niretzat beti garrantzitsua izan da, ikusitut, aseten zuen bezala, ikusitut eredu asko. Baina zu erlezaina izanez ere, sigona ez, zuk duzun erlezaintza eta nik praktikatzen duan erlezaintza ez dela guztiz berdina. Nire ustez garrantzitsua da, bakoitzak bere eskualdean, bere tzat aproposa den erlezaintza atxamaitea. Zu erlezaina zira, zuk praktikatzen zuen erlezaintza, eta nik dudana, nestez pixka desberdinak izanen dira. Zure lekuan instalatua baitzira, ni hemen azkainen bertan. Eta beste bat baldin bada ba, Nafarroan edo Frantziako erditsuan edo... Bakoitzak badu bere erlezaintza. Eta nire ustez, garrantzitsua zen, ba, bertako erlea baliatzea, bertako loreak albezain ongi baloratzea, ezagutzea. Hemen bertan ni azkaindarra naiz, azkainen bizi izana, burasoak azkainen. Hemen bertan eztia egin eta albezain hurbil saldu. Beraz, erlezaintza simple bat eta bertakoa. Bertakoa bai arrazan, bai egiteko lanean, bai loreetan eta bai salmentan ere. Eta beraz, izan dadin iduki erbel, edo ekologikoan izaiteak edo, ba, horiek dira netzat erramienta batzu bezala. Eta horrek laguntzen haute, ba, frogatzen dute pixkan nire lan egiteko aukerak edo manerak. Hora, aipatu duzu idoki. Zer da idoki edo, ez dakigu nontzat? Idoki da, Ipar Euskal Herrian sortu zuten label bat, ni geroztik etorri bainaiz. Bada hogei urte baino gehiago orain. Eta da bertako laborantza bat, etxalde txikiena,
ez industrializatua bat ere ez, etxalde txikiak, baserri txikiak, lugaren errespetuan, abereen errespetuan, baita ere laborariaren errespetuan, eta noski eroslearen errespetuan. Bizkat simplifikatzen dut, baina hori da Idoki jogatzen duena. Eta Idokin gira egun bat baserritar, badira hartzainak, badira behiazleak, badira batzezainak, fruituak egiten zutenak, erresimentak, tisanak, atekia, aragi desberdinak, eta bo, fruituak antziko ditut ziur, eh? Baina hori da, da Ipar Euskal Herrian sortutako sare bat, ba, pixkat jogatzen duena gure lan etika. Idoki zigiloi, salmenta zuzenki salten dezula esan zu zure produktua. Beraz, azkenen eroslearekiko harremana zuzena da. Horrek bere karga edo zuzentasuna eskatzen du. Nola harremana eroslearekiko? Ba, garrantzitsua da, nik erabaki hartu nuen direktuki saltzea, zeren ez dut kantitatea ondiri produzitzen. Beraz, ditudan kantitate horiek, bertako loreakin egintako eztia, propoleoa, erregin gelatea edo argizaria, adibidez, direktuki salduz, ba, balore gehiago edo prezio behagoan saltzen dut, ez eta 300 kiloko kuperetan saltzen banu bezala. Beraz, direktuki saltze horrek, emaiten dit nolazbaiteko askatasun bat. Erran nahi du, neonek egiten dudala, aurten, adibidez, akazia asko egin dut, baina joan urtean batez ez nuen, eta ba, klienteak oso ongi ulertzen zuten, ba, joan den urtean alak uda berria izan bai genuen, ez nuela akazerik egin, eta beraz ez naiz beste menpe, ez naiz enpresa baten menpe edo erosle baten menpe. Baina bai, ala ere, astean bitan joan behar dela, oso goizik atzagerik, azokara, euria egiten baldin badu, bero egiten badu, etxan lan asko baldin bada, edo nekatu abanaiz ere, ara joan eta eztia saldu behar dut. Bueno, bintza salmenta hori zuzena da, horretaz gain ikusia deu, ikastaro ezberdinak eman izan dituzula, nire izan naiz zure ikasle, erregin jelate, erregin azkuntza. Prozesu hori denatan, zer aldatu ala esango zenuke erlezaintzan, azken 21 urte hauetan? Gauzak aldatzen, egia, arrazen duzu, gauzak aldatzen ari dira. Lehen gauza da, garai batez, behar ba erlezaintza gehiago egiten zen, ba autokonsumorako. Autokonsumoa eta pixkat zerbait gehiago. Baina errezaintza ari da geroza gehiago profesionalizatzen. Beraz, produkzioa handiagoak behar dira, etekin gehiago, eta jakin behar dira produktuak baloratzen. Beraz, hortarako ere ikasi egin behar da. Eta horaz gain, klima aldatzen ari dela eta ere, ba, gu erlekin ari gira, guztiz naturan ari gira, gauzak aldatzen ari dira. Listo asiatiko gehiago bada, barroa gehiago, beraz, egin behar dena nire ustez, da erleak azten ikasi behar da, zen ez badugu ikasten erleak azten galduko dira. Orain arte erle, efen, dola 80 urte arte edo erle ume basak atxamaiten ziren zuhaitzetan eta. Orain, Ipar Euskal Herrian behintzat, hemen nire eskualdean, behar ba barnekaldean gehiago. Baina eskualde untan, ez da gehiago erle basik atxamaiten. Horrek eran nahi du, erlezainek ez badituzte azten erleak, ba, erlerik ez dela. Beraz, ikasi behar da. Horre esan nahi du, erlezaintza ogibide bezala, teknifikatzen ari dela, ez? Azkenen, geroz eta lan teknikoa, lehen erleak naturalki bere prozesua zunezti egitea, gaur egun, tarten sartu behar daukau, bere biziraupena bermatzeko edo. Argiki, hori da, arrazoen duzu, nahi badugu erleak aintzina segi dezan, bizi segi dezan, ulertu behar dugu eta hazi behar ditugu. Besta, beraiek ez dira gehiok gai erreproduzitzeko gure eskualde hauetan. Eta teknizitate gehiago behar da, ikasi behar da, eta hortarako ere hasi nintzen bai ikastaldiak ematen, bai nire txaldean, bai elkarte desberdinetan, bai jendeak ikas ditzan teknika desberdinak edo nire adibide bat, zen badira eredu desberdin asko. Baina bat behintzat, eta erlezainak ere bila itzin, hitz egiteko, beren esperientziak trukatzeko, eta hori oso garrantzitsua iduritzen zitzaidan. Bueno, pixkat bukatze aldea jutea, anekdota bat kontatzeko eskatzei hau, bisitari bat behitzai, zuk ere izan dituzu, milaka. Bai, baditut. Bakarren bat kontatzeko zen iguken, edo? Baditut tiringarri batzu, baditut beste batzu ezaina laiak, baditut
bada bat. Ez da inzaharra gainera hori. Hori zen espeletan, erlezain bat portugesa, eta berak ezagri ditu, bon, portugaletik etorri da, eta etorri berria da, bada amar bat urte edo etorria dela gizon hori. Frantsesa ez du osongi oraindik ematen, euskara batez, baina frantsesa zerbait ematen du. Oso konzentratua behar da ulertzeko egiten duena, baina asko hitz egiten du. Eta erlauntzak ditu terreno batean, baina ureztatzen den terreno batean. Zen badu errikatxiki bat azpian pasatzen dena, eta beraz esan zautan, erlauntzak eman zitura pixka talturan, eta nahi zuela niri ikuspundua, pixka ikusteko nola zituen erlauntzak, indarrean zirenez, arazoa zutenez, ea ordu bat edo bizioa iten alintzen bere berari eskukaldi bat emaitea. Eta erraion ba, noski, gustora etorreko naiz. Eta beraz joan nintzen bere erlategira, detaile bakarra da, ba, erlauntzak bai, alturan ezagri zituen, baina 2 metro terdiko alturan. 2 metro terdiko alturan, aratigotzeko zulubirik batez edo txar bat, fitxik ez, eta behin geroan hasi ginean erleak bisitatzen, nolaz baitigo nintzen, niz bat ere estrebolakotan gainera. Eta gero hasi ginean han erlauntzak bisitatzen, banuen taula txar-txar bat, hola, bizangoa gainean, 2 metro terdiko alturan, eta erleak bisitatzen. Eta gizon horrek raiten zautan, jo, piskat impresionatu zen, ba nola, ba nik hori egun guziz egiten dut, erlauntza bat ideki, kuadro bat atera, badakizu zer den hori. Atera, bat atera, beste ideki, ikusi nun den erregina, umea zertan den, bazka baduenez. Nik erleekin ez nuen inolako arazorik, baina bai, bere instalazio txajarekin, eta hortarako irri egin genuen, zeren berak zuen kezka bakarra zen erleena, eta nik nuen kezka bakarra zen oreka txikitzean ere taularen gainean, 2 metro terdiko alturan, ara, eta horako adinen anekdotak edo historioak gertatu izan zaizkit, erlei esker, ba, egoera oso desberdinetan izaita, jende oso, oso desberdinarekin, eta hori oso aberasgarri da. Eskerrik asko, Miguela. Eta orain eskatuko izau, zure erlategi edo zure etxen bueltan, zure toki gustokonea gerturatzea eta eska kontatzea horren berri. Nahi bat zu bintzat, hartxeko gara eta jungo gara. Itzuri bat eginen dugu. Oso ondo. Ados. Bueno, Miguela, ekarri guzu zure txoko gustokonea. Azaldu guzu ba, zer bereizte izun honek? Hau da nire etxan dudan terraza. Eta terraza ondatik ikusten dut erlategia hemen, beraz hori ikusten dut erleak zertan diren, zeruan ere zer da bilen, ze txori edo, ez eguraldi datorren hori txasaldea baitut. Eta hori nire bat imendua, han bestalde badut ez zitegia, eta nire sortetxea hemen dik 1 metro eskasetara dut, beraz hango soinuak, norbete joiten bada autoz edo joiten etortzen bada edo joiten bada, badakit norbait ibiltzen dela edo etxeko sortetxeko mugimenduak eta bidean ere nire aurrideak edo auzo edo pasatzen badira. Ba, iduritzen zait hemen dena dudala, hemen naiz pixkat babesean eta denak kontrolpean dut. Toki hau da gehien gustatzen zaidan likua. Mendikan dena dakizu, ea bere funtzio egiten nahi dan edo... Hori da. Egia da, aurreko asteetan eukien nula beste grabaketa bat, eta kaitzek gaztainan ingurun, gaztaina dauken garrantzia erakusteko, opari hau eman zigun zutzat. Habik, da, gaztain ondo bat. Hoi, da. Mi esker. Bertan sartzeko, landatzeko, eta, bueno, gaztaina jarrai dezan, mintzat. Bertan ezagiko dut, eta gaztain eztiarekin, gaztain lorearekin ezti oso edera egiten da. Beraz, agian hartuko du eta ea landatuko dut ikusiko. Eta zuri ere bai, eskatuko izeu, urrengo bisitari antzako opari bat edo zerbait. Ba, ados, eta urrengo bisitaria ze lanbide egiten du. Baratze zaina. Baratze zaina. Ados. Badut ideia bat, baina ez zitegira joan bajo gira bila. Ados. Joan bajo du bila, bai? Agoaz? Bai. Bai, martxa. Bueno, Mikela, tokatu aurrengo bisitariai opari emateko garaia, da ez diola netorri gana, ez zer dago bezu da emateko. Pentsatu duen, errandiazu bat zezaina zela, bai. Eta pentsatu duen saboi bati, hau da saboi bat egin duena eziarekin, argizaria eta propoleoa, erlauntzako mozkin gehienekin,
Eta zeren lujan ibiltzen ditugunean eskuak, ba, lagua asko idortzen du lujak, eta beraz garbitzeko eta pixkat lagua goxatzeko, salboen bat, nire erleek egintako mozkin desberdinekin. Mirezker. Eman goiot eta ea zesatu nahi. Eman goiot. Ea, ziruditzen zaion. Egin freskoa da, beraz. Betxoen behar nuke bizpailu haste ongi idortzeko. Turi. Nire kontu ematea. Bosongi betxin. Eskarrik asko. Zuri.